Kaixo, ni Argibelua naiz, eta argitalpen hau aurkeztean nator, Txalaparta sentido e historia. 2022an argitaratu zen Euskal Herriko Unibertsitateko argitalpen zerbitzuaren eskutik, eta Mikel Laboa katedraren bildumaren baitan dago. Bilduma horretako 7. alea da zehazki. Funtsean liburu hau da Txalapartaren inguruko monografia bat. Gaztelaniaz idatzita dago, eta nire doktore tesia du oinarritzat. 2017an aurkeztu nuen doktore tesia. Eta bertan esan daiteke kombinatzen direla hainbat disiplina edo hainbat hurbilketa, bereziki historia, antropologia eta musikologia. Eta disiplinarteko ikuspuntu horretatik saiatzen naiz bertan Txalapartaren inguruko ikuspuntu ahalik eta zehatz, sakon eta kritikoena islatzen. Liburuak baditu hainbat atal, baina funtsean izenburuak esaten duen bezala, sentido historia, zentzua eta historia, bertan saiatzen naiz alde batetik Txalapartaren inguruko definizioak eta azalpenak aztertzen eta Txalapartaren izaera eta definizioa zehazten. Eta beste alde batetik saiatzen naiz Txalapartaren historia berrikusten, bereziki historiografikoki oso irizpide zorrotzak jarraituz, ahalik eta zorrotzenak. Eta horrek dakar beraekin Txalapartaren historiaren inguruko berri irakurketa bat, badituen elementu kritiko batzuk eta agian espero ez ditugun datu eta interpretazio batzuk. Eta honekin nolabait eratzen da Txalapartaren inguruko nolabait ikuskera edo hurbilketa nahiko eguneratua, alde batetik kritikoa, eta bereziki gaiaren inguruan ikerketa eta azterketa gehiago eskatzen dituena. Eta aipatu behar du baita ere, EHUko argitalpen zerbitzuaren eskutik eta baita ere Mikel Laboa katedraren eskutik sekulako laguntza jaso dudala, malgutasun handia eta erraztasun handiak, eta alde horretatik oso eskertua nago. Eta nire intentzio izango litzateke honi nolabait jarraipena ematea gaiaren inguruko beste ikuspuntu batzuk argitaratuz.